Jaso Ikastolako musikala hain zuzen ere da nolabaiteko sorketa prozesu honen, ez, ondorio bat. Bertan parte hartzen duten ikasle guztiek ere bertan jasotzen dituzten balioak eta batez ere bizikidetza adin desberdinetako ikasleek elkarrekin parte hartzea eragiten du ikasleek proiektuan erabat sinistea. Aurrekoan esan dudan bezala, norbaitek zerbait sortzen duenean eta berea sentitzen duenean, inplikazioa 120koa da. Azkenean zuk zurea dena defendatzen duzu pila bat. Eta berdin du zenbat ordu sartu behar dituzun entsaiatzeko, gauzak ongi ateratzeko, zurea dela denez egingo duzu. Eta hori da hain zuzen ere gure musikalak duen balio handienetako bat. Azkenean gure ikasleek parte hartzen duten guztiek sortzen dute edo gidoia, abestien letrak, koreografiak, kantak, komunikazioa, eszenografia, argiztapena, soinua, sare sozialak, dena eramaten dute haiek. Eta horren parte sentitzea eta sentitzea denok dutela leku bat parte hartzeko, egiten du proiektua arrakastatsu izatea. Zen denok ematen dute bere 100% edo gehiago. Hori gutxi balitz, hori guztia euskeraz egiten dute. Badakigu nerabezaroan askotan zaila dela euskara erabiltzea, eta askotan igandeetan tokatzen baldin bazaie entsaiatzen egotea, euskal giro batean daude entsaiatzen, eta ez dauden nik zer dakit haien, laugarren DBH-koak egon daitezkeen haien bajeretan edo haien txokoetan ez, beste gauza batzuk egiten, daude artea entsaiatzen, daude, nolabait, artearen munduaren inguruan egon daitezkeen ogibide guztiak ezagutzen, eta haien lekua ere topatzen. Laguntzen dielako bai personalki garatzen, bai talde bezala nortasun bat izaten. Eta oso anekdotikoa da nola ikasle askok haien egoera pertsonala kaxkarra edo larria izanik, musikalean sartu ostean erabateko empoderamendua eta indartze bat izan duten. Nola bullying kasuetatik etorri zaizkigun ikasleak hor sartu eta bat-batean, haientzako salbazio bat suposatzea maila personalean. Eta nire ustez horrek du askoz balio gehiago bukaeran ateratzen den produktu artistikoa baino. Prozesua delako garrantzitsuena hemen eta ez bukaerako emaitza. Nahiz eta gero prozesu on bat egiten baduzu bukaerako emaitza bakarrik datorren.